Aho bizi izango naz. Aho bizi. Belarri prest. Belarri prest. Aho bizi. Aho bizi izango naiz. Aho bizi. Ni belarri prest eta nahiko. Ni belarri prest izango naiz. Belarri prest. Aho bizi nahi dut izatea. Ba, euskararen alde lan pixkat itxeko eta, bueno, herritarrei laguntzeko pixkat euskara zabaltzen. Ba, euskaran alde nire ale txikitsua jartzeko era bat. Pues porque me parecía un proyecto bonito, algo para continuar e impulsar el euskera en el pueblo. Bai. Pentsetan jatelako ekimen interesgarrixa euskara sustatzeko. Pentsau nauen ona izango zala niretako, eta ba, apur bet euskera ausartzeko. Bueno, ba, pentsatzen dutelako gauza positibo bat izango dalako eta euskarari egindako ona. Ba, uste dutelako ekimen politxa dala, eta azkenien ba, hizkuntza ohiturak aldatzeko eta holan, ba, ni be arduradun sentiruteko. Bueno, ba, ni uste dut herri baten nortasuna mantentzeko, ba, hizkuntza da lehenengoko motako importantzia garrantzitsuena. Porque creo que es una buena iniciativa para potenciar nuestro idioma y encima tiene en cuenta a gente como yo que sabe de euskera pero no sabe expresarse en él. Iniziatiba bat politxa, oso politxa, eta niretzat bai orgulloa da, nolan 11koen parte hartzea. Iruditzen jat aukera ederra dala pixkat, nire hizkuntza ohiturak pixkat aldatzeko, ze nik egia da batzutan euskaraz egiten dutela segun ze pertsonekin, baina beste batzukin gaztelera joten dut eta ba, pixkat erronka pertsonal bezala be hartzen dut, pixkat ba, nire hizkuntza ohitura horreik aldatzeko. Esperantza. Erronka. Alegria. Ilusioa izango zen hitza. Iniziatiba. Ba, gauza polit bat, euskara egindako. Ilusioa. Ba, ilusioa. Aukera. Esperantzia. Elkartasuna. Nire ama hizkuntza da eta nire ondorenguen ama hizkuntza izaten jarraitzia gureko nauke eta, bueno, ba, egurra. Sí, bueno, la relación con el euskera ha sido de siempre en casa con mi aita y en la calle con todos mis amigos en general. Y mi incapacidad de poder hablarlo y entonces la sensación de que en algún momento arrancaré. Nik egunero daukat harremana euskararekin, zeren eta talde askotan egiten dut lan. Eta beti prest daukat euskararekin. Euskal Herria osoan. Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.